Bertso txapelketa atzeratzea, bale, egingo dira gehiago. Santo Tomas, bueno, bai, pena da. Baina San Sebastian eguna, utxune hau betirako geldituko zaigu. Neri urtezar egunak ez dituzera esaten, Niretzako urtea hasi eta bukatzen da San Sebastian egunarekin. 24 orduz magia gertatzen da. Zurriola edo Luberri, Deutseskun, Aldapeta, denak pozik gaude, ospatzen eta kantatzen. Elkartez elkarte joatea, hori da xarma duena. Edo danborran atzetik saltoka, taberna zuloan egoteko urteko beste guztia azkazu. Urtebete pasanun, auzoko tipo batekin ligatu nahian. Eta eskaintzen dit bere etxera joteko 20ean. Zuk uste zu ni galduko tela guztieko 8etako danborra da? Ez. Favor. Nola da posible azterketak danborradan ostean egitea? Zer, ezin dituzue Bilboko jaia boikoteatu? Edo Gasteizekoak ni zerrakit, baina utzi gu pakean. Eta Azpeitikoa no comment. Hone gero pentsatzen zut, bueno, ulergarria da, ez gu kopiatu nahi izatea. Eta noizoit seme-alabak bali mauzkat, nik argi daukat. 15 urtetik, San Sebastian egunean, gau pasa. Eta ni beraiekin. Danborrada online egingo dugu, bai. Aurreko urteko ETV-ko emisari begira. Ziurrenik malkoren bat aterako zait. Bagera, guere bai, gu beti pozez,